sexy kuadrillas zer modu zaudete, bueno, hemen dago, bueltan, formatu horizontalean, esan behar nuen vertikalean, baina vertikala da, arkakuso sortzena. Bueno, ediziorik gabeko bideo honetan, 11:48 dira, abuztuaren 12an, ordu batzuk barru eklipse totala izango da, eta ni banoa nire familiarekin Lerinera. Bertan ikusiko dugu, eta 12:30 pasatzen da nire bila, nire ama, orduan prestatu behar naiz. Eta grabatu nahi nizuenez bideo hau, egingo dugu, get ready with me, edo jantzi nirekin, kasu honetan makillatu nirekin, bideo grabatzen nagoen bitartean zue aspaldi hemendikan ez nintzela pasatzen formatu horizontalean, bi batez jarraitu Instagramen, TikToken, hemen ere arpidetu, ez bazaudete arpidetuta, leku guztietan naiz abildua arkakuso, erdiko arik gabe, hau da, arkuso, baina ez deitu horrela, mesedez, eta ez izendatu horrela, ez idatzi horrela. Zeda, A-R-K-K-U-S-O. Bueno, hau esan da. Ze pasatzen da? Zergatik edo zer egiten egon naizen denbora honetan? Ba, sobrebibitzen. Sobrebibitu, euskeraz? Ai, nola zen? Daukadala hemen nire botia, bizirauten. Bizirauten eta esango duzu zergatik arkakuso, bueno, eske badut albiste on bat, ja naiz funtzionario oso, tun. Komentarioetan txaloak, mesedez. Ja naizela funtzionario oso, eta horrek esan nahi du, pues ja naizela irakasle edo administrazioko langile eskubide guztiekin. Osea, aurreko urtean dakizuen bezala praktiketan egon nintzen, eta, bueno, pues, txiko, lehenengo aldia zen, ikasturte osoa, lanaldi osoan nengoela, ez da orain arte egon naiz lanaldi erdia baino gutxiagoan, eta esango duzue, nola da posibilitatera duzupla? Bai. Bueno, total. Hori, orduan, pues, izan dut lan, baina bereziki tentsio handia nik neure buruari jarri diodana. Eta iritsi zen momentu bat, pues, behar nituela gauzak lehenetxe eta lehenetxe nituen pues, beste gauza batzuk. Orduan, hau, deskuidatu dut, horrek esan nahi du grabaketarik egin ez dudanik? Ez. Eta horretara dator bideo hau, ja ikusten ari naiz 3 minutu noala, asko enrollatzen ari naiz, ez dut nahi, eta ez nago fokoa jarri nahi nuen tokian. Bueno, total, zertara dator bideo hau, eguneraketa. Ja bukatu ditut praktikak, bukatu dut oso nekatuta fisikoki eta mentalki, eta nago deskantzatzen oso gustora uda honetan, beharko dut, datorren ikasturtean ez dut instituto berdinan jarraituko. Baina, bueno, abentura berri bat, izango dugu Elizondoko lanbide eskolan, eta hori, aldaketa handia, ze nila ez naiz datorren ikasturtean Iruñan biziko, astean zehar, orduan, pues izango da aldaketatxoa. Ze txikiz joatea egunero kotxearekin, osea, joaten zaretenak, miresmen osoa, baina errepide hori ezagutzen duenak badaki. Belateko portua ireki bitartean, pues ez dela oso praktikable egia esan. Igual pasatu naiz gorriarekin. Bueno, gero erretzen naizenean ez da igarriko. Eta hori, orduan nago pixka bat urduri. Baina, bueno. Eta ze pasatu da? Ez dudala edukirik igo, ze nire gustatzen zait editatzea. Baina egia da, pues, Londresen Andreak erakutsi didala nola editatu bide batez daukazue. Londreseko eguneroko bloga Andrearen kanalean, AndrCV, eta igande honetan espero dut nire bloga izatea.
ez espero ere olakoa izan da nire perspektibatik eta pixkat golpeatuta. Apilatuta. Eta horrekin esan nahi dut, abuztuan zehar, asteazkenetan eta igandetan bideoak izango dituzuela, ze baditut bideo batzuk, blogak, grabatuta, editatu nahi ditudanak eta izan nahi ditudanak nire blogean niretzako. Baina, ja, de paso, partekatu nahi ditut zuekin. Eta dira, alde batetik Londresekoa, bestetik Kontseiluaren martxak, gero Madrilera otsailean egin nuen bisita egon nintzela hor podcast batean. Bueno, podcast batean ez da proiektu, ikusentzunezko proiektu bat, Libo en directo. Eta gero badaude bi estreinaldi, primeraneko estreinaldira gonbidatu gintuztenak, uste dut baduala grabatuta. Hori eta gero ere, astero izango dituzue bi Reels, TikTok, osea, formatu vertikaleko bideoa, shortsetan ere 3 minutu baino gutxiago baldin badira, ari naizela saiatze iraupen horretakoak izatea. Ere izanen duzu astearte eta ostegunetan, okerrez banago edo ostiraletan. A ber, astearte eta ostiraletan. Orduan daukagu, astearte eta ostiraletan formatu vertikala, asteazken eta igandetan formatu horizontala. Eta horixe, hemendik ikusiko dugu, eman mesez maitasuna, jarraitu egunerokotasuneko gauzak jarraitzeko Instagramen, TikToken baina hobeto, osea niretzat TikTok da como el vertedero. Eta horixe, bale, muxu bat, pozik nago, hemen bueltan egolako. Au!